Batzutan, buruketak ebazteko, zatikien arteko batuketak eta kenketak egin behar izango ditugu. Esaterako kasu honetan, badaukagu baso bat eta bertan esaten digute haritzak, pinuak eta arteak daudela. Pinuek basoaren 3/7 hartzen dute eta haritzek heren bat. Kalkulatu behar dugu zer azalera hartzen dute arteek. Normalean oso lagungarria izaten da marrazki bat egitea. Orduan, irudikatu aldugu pinuek hartzen duten azalera, hau da basoaren 3/7. Horretarako irudikatu dugu unitate batean baso osoa, eta baso oso hori izendatzailean adierazten den zenbaki kopuru horretan egingo ditugu zati berdinak. Kasu honetan 7 zati berdin. Orduan, 7 zatitan banatuta badago edo bananduta badago basoa, 3 horietako 7 horietatik 3tan dauzkagu pinuak. Zer gertatzen da haritzekin? Haritzek okupatzen dute heren bat. Horrek esan nahi du 3 zatitan banatzen badut basoa, 3 zati berdinetan, horietako bakarrik zati baten topatuko ditugula haritzak. Orduan, galdetu egiten didate arteek ze azalera hartzen duen, eta horretarako, suposatzen da lehenengoz, batu egin beharko ditugula pinuen azalera gehi haritzek hartzen duten azalera. Modu horretan, ikusiko dut soberan geratzen dena arteek hartuko dutela. Baina batuketa hau, 3/7 gehi heren bat, ez da holan zuzenean egiten, zergatik zaila izaten da kalkulatzea holan begi hutsez, ezta? Orduan zer egin behar dugu? Izendatzaile komunera pasatu. Esaterako, pinuek esan digute 3/7 okupatzen dutela. Zer egin dut kasu honetan? Zati bakoitza 3 zati berdinetan banatu ditudala. Modu horretan daukat zati bakoitzeko 3 zati. 7 zati bagenukan hemen guztira, 7 bider 3 21 zati. Kasu honetan orduan, 21 zatitan banatzea bururatu zait. Baliokidea den zatikia zein izango da? 3/7 adierazi alda modu honetan, 21 zatitan bananduta, baina orduan 7 bider 3 egin badut 21 lortzeko, orduan 3 bider 3 be egin beharko dut zatiki baliokidea izateko. Eta ikusten dut hemen marrazkian, 21 zatitik 9 zati dala pinuekin estalita dagoena. Zergatik egin dut zatiketa mota hori? Haritzek adierazita daude bat heren moduan, eta hauek okupatzen duten orduan azalera izango da hauxe. Baina, zati bakoitza 7 zati berdinetan egiten badugu, hau da, egiten ari gara 7 bider 3, ez? Orduan, izango dugu beste zatiki baten adierazita haritzek okupatzen duten azalera, baina kasu honetan zatikia baliokidea izateko bateren berdin zenbat zati hartu behar dut 21 hauetatik. Ikusten dut 21 zati 3 egiten badut 7, ezta? Ematen duela. 21 zati 3, 7, 7 bider bat, 7. Eta konprobatzen dut, efektibamente, lehen heren bakar bat zena, orain 7 zatitan bananduta dagoela. Ezta? Orduan baliokidea da heren bat eta 7 21. Zer egin dezaket orain? Orain ja egin dezaket kalkulua. Ez? Hemen goian esan dugu 7 9 21 daukadala,
eta aritzek 7 hogeita baten dauzkadala, orduan gehiketa zein izango da 9 hauek, gehi 7 hauek. Orduan hemen dauzkat 9 zati, gehi, gehi 7. Orduan, guztira, 9 hogeita baten, gehi 7 hogeita baten, batuketa hau egiteko jartzen dut izendatzaile komuna eta bakarrik zenbakitzaileak gehitu egin behar ditut. 9 gehi 7 dira 16. Orduan emaitza da 16 hogeita baten. Horiek dira zati guzti hauek, 16 dira. 9 alde batetik eta 7 bestaldetik. Zenbat geratzen dira orduan artez eta estalita? Geratuko dira, hemen hogeita bat bete arte falta direnak. Zenbat falta dira? Hemen ikusten dugu. Hori kalkulua egiteko geratzen direnak dira 1, 2, 3, 4 eta 5. 5 9-ren, barkatu. 5 hogeita baten. Nola egiten da hori matematikoki? Matematikoki kalkulatu behar dugu. Baso osotik, hori da unitate osoa, ken lehen geneukana, hau da 16 hogeita baten, hau da 1 ken 16 hogeita baten, berdin zenbat. 1 unitatea adieraziko dut, zati bat egin dezaket eta ikusteko MKT dala 1 bider hogeita bat, bestera batera esateko, unitatea adierazteko erabili aldut edozein zatiki non zenbakitzailean eta izendatzailean zenbaki berbera daukat. 21 zati 21 bat da. Orduan, edozein zatiki jarri aldut, baina kasu honetan interesatzen zait izendatzailean 21 egotea, ezta? Orduan, emaitza zein izango da? Jartzen dut izendatzaile komuna eta egiten dut goikoen kenketa, 21 ken 16, hau da 5 hogeita baten. Hau izango da artez estalitako azalera, 5 hogeita baten. Grafikoki ikusi dugu baso osoari kentzen diogu pinuz gehi aritzez estalita dagoen azalera. Hemen beste kasu batean A, B eta C ontziak dauzkagu eta hirurak berdinak direla esaten digute. Eskatzen digute kalkulatzeko lehenengoz. Zein C frakzio erabiltzen da A eta B edukiak haren gainean isurtzen direnean. Hau da, haren edukia botatzen diogu C-ri, beren edukia B bai, eta orduan zein zati okupatuko dugu. Eta gero, ze frakzio falta zaizu erabat beteta egoteko ze ontzi hori. Orduan, lehenengoz egin beharko dugu haren edukia gehi beren edukia. Haren edukiera zein da? Fijatu behar naiz, zenbat zatitan dagoen ontzi hau zatituta, ezta? Orduan hemen daukat, zati 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta, ez da oso ondo bereizten, marrazkian, baina hobeto egindako marrazki batean ikusiko genuke, hemen dagoela 3 zati okupatuta, urez estalita, eta 2 zati libre. Orduan hemen daukagu 3 bosten. Eta beren kasuan hemen daukagu zati 1, 2, 3 eta 4. 4 zatitan dagoela bananduta eta beteta dago bakarrik behekoa. Orduan, laurdena daukagu. 2 zati hauek, 2 ontzi hauen edukiera botatzen badugu zera, orduan, eskatzen digutena da batuketa hau. Orduan, A kalkulatzeko egin behar dut 3 bosten gehi laurden bat. Izendatzaile komuna zein izango da? Bi hauen arteko biderketa. 5 bider 4, 20. Gehi. Orain, bilatuko ditut zein diren
lehen nituen zatiki hauen baliokideak, baina izendatzailea 20 izan da. Horretarako prozedura berdin egiten badugu, beti errezago aterako zaigu gero. Orduan, honen izaten da, hartzea 20 zati 5, 4, 4 bider 3, 12. Vale. Eta konprobatzen dut, 3 bider 4 egin dut 12 lortzeko, 5 bider 4, 20 lortzeko. Orduan, ikusten dugu baliokideak direla. Baina prozedura ikasi aldugu modu horretan. 20 zati 4, 5, 5 bider 1, 5. Vale. Eta kasu honetan konprobatzen dut 1 bider 5 eta 4 bider 5. Bueno, orain batuketa hau, jartzen dugu izendatzaile komuna eta gehitzen ditugu 12 gehi 5. Hori dira 17. Eta hau da A atalaren erantzuna. Hau da zeren edukiera. Edukiera beteta. Orduan, zeren ontzian badaukagu 17 20ren beteta. Orduan, zer frakzio falta zaizu erabat beteta egoteko? Erabat beteta egoteko 20 20ren lortu arte ezta beharko dugu. Orduan, unitate osoa ken bete duguna, ken 17 20ren, hori izango da libre geratuko dena. Eta bat adierazi aldugu 20 20ren moduan. Zergatik, zatiki hau baten baliokidea da, 20 zati 20 berdin bat delako, baina interesatzen zait modu horretan adierazita edukitzea, kenketa egin ahal izateko eta izendatzaile berbera izateko. Orduan jartzen dugu izendatzailea 20 eta 20 ken 17 da 3 20ren. Hau da falta da beteta egoteko. Beteta egoteko C. Gogoratu beti erantzun behar dugu osorik.